Duela urtebete baino gehiago abiatu genuen hausnarketa prozesua Aiaraldeko ikastetxeok. Gure kezka euskalduntzea gure ikastetxeetan. Prozesu sakon bat izan da, zeina eskualdeko hezkuntza foroaren baitan garetu den. Gaur horren fruitua publiko egitera gatoz. Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak bere babesa eskaintzeaz gain, pauso zintzo hau egitera ausartu diren ikastetxeak zoriondu eta erakutsitako konpromisoa eskertu nahi du. Euskalduntzea bera arriskuan dago. Gaur egun ikastetxeok bakarrik ezinezkoa dugu ikasleak euskalduntzea. Euskara zeharkakoa eta lehentasunezkoa izan behar du, eta horretarako beharrezko neurriak hartuko ditugu. Euskal hiztun aktiboa sortu nahi ditugu, ez dugu nahikotzat hartuko euskara irakastea. Ikasle beharrezko kompetentzietan lehen euskara behar dute izan, bestela aurrera egiterik ez dago. Baina hori ezin daiteke lortu euskararekiko harremana eskolara buruatzen baldin bada. Horregatik familien inplikazioa ezinbestekoa eta determinantea izango da. Egoera larriaren aurrean, instituzioak inplikatzea ezinbestekoa da. Hezkuntza eta euskara politikak garatzeko hezkuntza profesionalen eta hezkuntza komunitatearen iritzia kontuan hartzea eskatzen dugu, eta elkarlanerako bideak sendotzea. Euskara zehar lerroa izatea udalean, egiten den orok euskararen irizpidea presente izan dezan.